izan duzela, eta Agustin Txuriko emakumeok kaletara ateratzen gara berriro kale hauek gureak egiteko. Elkarrekin indartsuak garelako, eta lau aizetara ezetz oihukatzeko. Dakizuenez, duela aste batzuk bortzaketa bat gertatu zen gure auzoetan. Erasoen zerrenda luze bati gehitu beharreko emakumea. Eta horrek haserretu egiten gaitu, tristatu egiten gaitu, sutan jartzen gaitu, seguro ez sentitzeko amorrua ematen digu. Errespetatzen ez gaituztelako amorrua, gaitzonen amaiera inoiz ez ikustearen amorrua. Eta beldurra sentitzen dugu gure kaleetan, gure auzoetan, baino gehien haserretzen gaituena justiziaren jarrera da. Atxilotu eta ordu batzuetara bortzatzailea gure kaleetan berriro dagoelako. Eta erabaki horrek non uzten gaitu emakumeak? Kontzentrazio hau gure haserrea adierazteko ez ezik biktimari gure babes osoa emateko eta bakarrik ez dagoela gogorazteko ere bada. Askatasuna nahi dugu etxera itzultzeko bidea aukeratzerakoan, gauetan beldurrik gabe sentitzerakoan, gure jasteko eta aritzeko jo modua gure burua erasotzeko aitzakia giza ez erabiltzean. Naskatuta gaude, kaleak ere gureak direla, gogorazten jarraitu behar duzu, eta berriro, oihukatu behar izatea erantzunik gabe, ez dela erasorik gertatuko. Ez, ez, ez!